Orain asmoa daukat, auzo guztietatik buelta bat emateko, bisita bat egiteko nago jendeari, gero eguerdian batzokien bazkatzeko asmoa daukat. Arratsaldean pixka bat, baina hasiko dira datuak iristen, partaidetzan nolakoa da edo ez, taldetxo bat bilduko gea azterketak egiteko, eta gero jai biltzean azterketak bat izango. Egia esan, lan asko egin da, mardula izan da, nik behin daukaten sensazioa da, egindako lana, ondo egindako lana izan dela. Niretzako proiektua garatzeko egindan prozesu guztia, niretzako irakaskuntza urte bat izan da, eta alde hortatik oso pozik dago, eta gero azkenean, ozkaritak dute eta herritarren isla bat izan da, ez? Ni bat sensazio ona hori ez, egin dugu prozesu guztia izan dela importantea, oso partaidetza oso aberatsa izan da, bai alderdik edo baina baita guztienak ere, eta alde horretik